Subkampeon, Zuaitz Gurrutxagaren bizitza kontatzen duen liburua Ander Izagirrerekin batera idatzia, naiz eta liburuaren azalean lehenengo Anderren izena ageri den, eta gero Zuaitzena. Ander Izagirre, egunon. Egunon. Baina ez altzineten kontrakoan geratu. Zein behar du bigarren postuan, nik nahiko argi daukat. Hori irakurlak ikusiko du, zergatik dagoen horrela eta ze arrazoi dagoen hori horrela izateko. Zuaitz Gurrutxaga, egunon. Egunon. Honetan txapeldun orde? Honetan ere bai. Bueno, salmentetan txapeldun orde bagina ere elitzak etxarra izango, diote, izenburuan aparte eta gure izenetan aparte, salmentetan subkampeon bagina ere postuko bainake, txapeldun izan gabe. Txikitutako futbol baloi baten zatiak azalean ditu, liburu honek, 300 orrialde baino gehiagotan, barre egin dugu, unkitu egin gara, harritu ere bai une batzutan, baina batez ere aurkitu duguna izan da gardentasuna. Hori zen liburu hau egiteko ideia zenuenean, edo etorri zitzaizunean Zuaitz buruan zenuena? Bai, nik uste dut, behin liburu bat idazten hasita, nik ez dut uste gehiago idatzeko ditudanik bizian, interesa sortuko duen zerbait kontatzea zen garrantzitsua ezta, eta benetan zabaltzea, irekitzea, gardena izatea, eta normalki futbolari batek, edo futbolari hoi batek kontatzen ez dituen gauzak kontatzea, naiz eta futbolari gehienok antzerako gauzak bizi, ez ditugu kontatzen futbolari garenean, eta nahi nuen, inor kontatu ez duen zerbait kontatzea edo saiatzea behintzat. Aurrez ere monologetan kontatu izan duzu, zure futbol profesionaleko ibilbidea ze puntutaraino egon zen baldintzatua presioagatik, eta gero presio horrek eragindako osasun mental arazoengatik, liburura zergatik ekarri nahi izan duzu? Bueno, bakarrizketan, esan bezala, bakarrizketetan kontatzen dituen gauza hauek, baina, ordu terdiko bakarrizketa bat da, aski luzea bada, eta ezin dut jendean 4 orduz antzukitan eduki. Enuen denbora nahikorik kontatu nahi nuen guztia kontatzeko, eta liburua era egokia zela iruditu zitzaidan, liburu formatua, baina naiz idazlea, eta enuen ideia ustez interesgarri bat izorratu nahi idazle izateagatik, horregatik, Anderren bila joan nintzen, proposatu nion ideia hau, eta zorionez berak baietz esan zidan. Ander, zuri etorri zitzaizun Zuaitz, esan ez bere historia kontatu nahi zuela, baina letrak txukun jarriko zituen norbait behar zuela alboan. Bai, gutxi gora bera, eta nik egia esan beste asmo batzuk nituen. Aurten beste gauza batzuk egin behar nituen, eta Zuaitzek eskatu zidanea gelituko ginen egun batean, taberna batean hemen Donostian, eta hasi zitzaidan bere nik banekien zerbait, eta monologoetan kontatzen dituen gauzak, eta bar. Baina benetan, ana zabalik utzi ninduen, eta etxera iritsi bezain laster argi ikusi nuen, urteko plana hankaz gora jarri behar nuela, Zuaitzek sekulako paria egin dialako, nik alako histori bat gutxitan izan dut aukera, hola jasotzeko, ez? Eta, benetan histori oso garrantzitsua eta indartsua zela ikusi nuen azkar. Erabat sartu zara bere azalean, liburuan bere ahotsarekin hitz egiten delako neurri batean, ezta? Nola lan egin duzue, nola antolatu zarete, nola islatu duzue orrialde hauetan historia hori guzti hori? Zuaitzek, berak bauka kontalari zena, oso bizia eta oso humoretsua eta oso indartsua. Berak lehenengo testu batzu pasa zizkidan, bere bizitza kontatzen pixkanaka, atalka, jaio zenetik, eta gero nik testu horiek irakurtzen nituen, elkartzen ginen, normalean nire etxean, batzutan bere etxean ere bai, eta nik galdera asko egiten nizkion, eszenak lantzen genituen, detaileak atera, bera orduan gogoetak batzuk ere sortzen ziren elkarrizketa horietan, nik lehenengo bersio bat idazten nuen testu batena, gero bigarren bersio bat, Zuaitzena da lehenbizikoa, eta gero elkarrekin lantzen genituen testu horiek. Ez izan da ping-pong partia baten antzekoa, ez? Eta oso erraz, uste nuera, baina asko zer errazago izan da, liburu bat bi personen artean idaztearen kontu hau. Askotan esan dizu pasarteren batean ageri den hori, tatxatu, urrutitxo joan naiz eta. Begira, behin bakarrik esan zen eta liburuan dago, esaten dit, tatxatu, eta liburuan horrela jarrita dago, tatxatu hori, ez esan. Esan behar dut, erreza izan bazen, horregatik izan zela. Askatasun erabatekoa eman zialako Zuaitzek, nik ere, gero berak bere iritzia ematen zuen, hau bai, hau ez dut ondo ikusten, ni batzutan tematzen nintzen eszenaren batean da berak ez zuen argi ikusten, baina ez da baina normala dira. Baina hasieratik esan zian, zuk ikusten baduzu, nik kontatzen dudan zerbaitek ez daukala interesik edo ez datorrela ondo, ez izan apur hori, ni ez naiz tematuko, ez? Eta nik benetan, nik jartzen nintzen ordenagailu aurrean, eta Zuaitz existituko ez balitz bezala, fikziozko personaje bat balitz bezala, idazten nuen oso lasaitak. Jakinda gero berak horre aldaketak, edo idatziko zituela beste forma batean, edo bai. Liburu hontan manejatu behar izan duzu, Zuaitzek bizi izan zuen sufrimentua handi bat, horrek ez dakit momenturen batean, eragin ote dizuen erreparorik? Erreparo ez, nik ikusten nuen berak kontatzen duenerako,
bueno, hartuta daukala distantzia bat, ez? Eta bai, banekien gauza delikatuak zirela eta batzutan umoreaz genuela behartu behar, ez? Eta banekien, bueno, gauza batzutan, bueno, asko hitz egin dugu, badaude gai delikatu batzuk eta, bueno, egon dira batzuk sartu, ez sartu, bai, nik ez nuen ahaztu inoiz benetako persona baten historia zela eta sufritu duen persona batena eta inguruan jendea daukana eta, bueno, uste dut tentu zibili garela horretan, bai. Liburuan ageri dira, jaio eta berehalako osasun arazoak, horiek eliteko futbolerako jauzi egiteko unea iritsi zenean ze puntutaraineko zalantzak eragin zituzten, probalekuko edo murkaikupeko lagunarteko futbol partidak, Amorotoko Zutagarren kontzertua, eta haren ostean gertatu zena, Brasil, Madril, Lemoa edo Irunen bizitakoak, aitortza asko ere bai, uneren batean izan duzu zuaitz, gehiegi biluztu izanaren sentsazioa? Bueno, badira gai batzuk sensibleak eta dudak neuskana kontatu ala ez kontatu, Anderrek ere, bueno, bultzatu nago edo lagundu nago kontatzera. Baina gehien sufritu duena, bueno, hola naiz, beti nahi dut guztiekin ongi gelditu eta nitaz hitz egiteak eta nitaz barreitak ez dit apuro gehiegi ematen, baina bai beste eta sari naizenean. Eta liburu honetan egia asko, jende asko eta izen asko agertzen dira, taldekide hoiak eta bat eta beste, eta hor ibili gara tentuz, ero Ander izaten egon kontuz hemen ez dut inor remindu nahi. Gehien hortan sufritu, nitaz hitz egiten ez dut hainbeste sufritzen egia esan. Zuk gehiegi biluztearen erreparori izan duzu momenturen batean, Ander? Bueno, nik gauza batzutan oso konbentzituta ikusten zuetz eta beste batzuetan, bueno, berak duda zeuzkan, nik ere baneukan halako tentazio bat idazlearen, ez eteko, hau sekulako historia da, kontatu behar dugu nola edo ala, baina gero banekien agian, bueno, zaindu behar genura pixka, eta hori benetan kontatzeak merezi zuen, baina, bueno, ados jarri ginen erraz, eta nik benetan ausardia eskertzen diozu haitziz, hor badu gauza asko, liburuan, osasun mentalaren inguruan, bai, bueno, bere testu inguru sozial, politikoan gertatu ziren gauzak, bueno, gogorra direna kontatzen, eta, bueno, futbolari batek ez du kontatzen noski bere beldurrak, bere ez dakit, nolako itxurak egin dituen, lesionatu itxurak nola egin dituen, partidutik ateratzeko, olako gauzak, bueno, ez dira anekdota hutsak, ez? Nik uste oso baliotsuak direla, beldurrak kontatzea jende askok, bueno, bere burua ikusiko duelako hor ere, bai. Hombre, biluztu aipatu duzu eta askotan biluztu nago Anderrek testutan, bueno, sexu estena asko esaten. Txarra, baina asko, liburuan, bai. Bai, biluztu gara literalki. Hori erresago saltzeko izango da, ez da liburua. Ni liburu bat ez dut uste, baina liburu bat irakurtzetik nentorren, eta liburu hartan jartzen zuen sexu estenak importantea direla edozein liburutan da Ander izaten nion, nien naiz idazlea, eta gainera ez irakurzalea morratu ere, Ander, hau irakurri dut, sexu importantea ala, ere sartuko genuen, ez horregatik bakarrik, baina beti deigarri iten da, ez da... Bueno, ez, baina, esplikatu da, sexua ez dago sartu deigarria delako, baizik eta oso ondo islatzen delako, zuaitzek izan zituen osasun mentalan arazoen inguruan, horrek eguneroko bizitzan harremanetan zehar aso sortzen zizkion, eta horietako bat noski bestekiko harremana zen, neskekiko harremana, eta sexua, bueno, gizon batek ez ditu kontatzen bere desastre sexualak, ez? Eta hori, zuaitzek ere kontatzen ditu, eta inork ez du esaten, baina askok irakurtzen, esango du, ostras, bai, nire pasazitzaidan, edo, bueno, gidoiak eskatzen zuela alegia. Bueno, nik uste, benetan balioa duela, nik gutxitan irakurri ditut olako kontuak, ez? Eta uste balio handia dutela. Antsietatea, trastorno obsesibo konpultsiboa, depresioa horiek guztiek baldintzatu zuten, zuaitz zure futbol ibilbidea, baina zerbait agerian geratzen bada liburuan da, zenbat eta maila altuagoa, sufrimentua ere handiagoa dela. Momentu batean, iristen zara esatera, betetako ametsek bizitza ondatu zizutela. Bai, ala izan zen, nire ametsa, Gipuzkoar, ume gehienak bezala nire ametsa realean jokatzen zen, lehen mailan lortu nuen oso gazte, segurazki gazte egi 19 urterekin, eta sufrimentu handik etorri zen, ez da presio hori jasateko gai ez nitzelako izan. Eta bai, gero liburuan aurrera joan ala, maila erortzen noa, bigarren maila, talako batean Lemoan erortzen naiz, Lemoako taldean, langilez betetako talde bat, hau da, 8 ordu lan eginda gero internatzera zijoan jendea, eta gero zelaian dena ematen zuten, eta presio mediatikoa eretzen bat ere handia, oso txikia zen,
eta hor berriro hasi nintzen futbolaz pixkat gozatzen, ezta? Bai, ondoen bizi zinela, urtean 10.000 euro irabazi eta 8.000 autopistean usten zenituenean, ez? Bai, hor izan nintzen zoriontxuen segurazki. Horrek ere presioak entzen dizulako. 1.000 euro irabazten zaudenean, badakizu horre erantzunkizun bat ere badaukazula, eta nien nintzen gai segurazki erantzunkizun horri aurre egiteko. Urtean 10.000 euroko soldata eta 8.000 autopistatan gastatzen dituzunean, presioa ere geizten da, ezta? Tristura asko dago futbolean? Ni tristura gehiago ikusi dute kulturaren munduan, aipatzen dugu liburuan ere, baina nik hor badiot, gero sortea izan dute, beste mundu desberdin honetan sartzeko, antzerkian, musikan, elkarrizketak egiten, eta ni jende zoriontxo ikusi dut futbolean kulturan, baina aipatzen dugu hor liburuan ego kontu bateri izango da, edo norbaitek esango du futbolariak basikoago garelako ere izango dela. Nahi nukenik tarteka basikoagoa izan, ezain beste pentsatu eta pixka zoriontxoa izan. Futbola ez da mundu triste bat, ez aitu iruditu. Nik triste bizi izan dut, baina jende zoriontxo asko ikusi dut, gertu. Futbolarien lotailu gurutzatoi buruz zenbat hitz egiten den, eta zein gutxi haien antsietateaz eta depresioa, Sander. Hor badago zerbait birpentsatu beharra? Nik uste pixkanaka ikasten ari garela, oraindik kosta egiten zaigu. Ez delako agerian ikusten, norbaitek belauna bihurritzen duenean, ikusten dugu eta ulertzen dugu. Baina oraindik susmoa hartzen diogu, errezelo hartzen diogu, norbaiti esaten duenean, ez dakit, bajartu duela, ez bakarri futbolean, edozein arlotan, edozein ogibidetan, bajartu duela depresioa daukalako, ansia daukalako, eta, beti pixkat, sudurra pixkat, uzkurtzen dugu, ez dago. Uste pixkanaka ulertu behar dugula, zuaitzeko sargi esaten du liburuan. Garai hartan berak etzekien zer ari zitzaion gertatzen hasieran. Eta esaten du, izan banu, ez dakit, bihurritu bat orkatilean, jendeak ulertuko luke, 2 hilabetez ezin nuela jokatu. Eta nik behar nuen 2 hilabeteko pausa bat edo gehiago. Baina ezin nuen esan, ansiedadea, beldurra, depresioa neukala, hori zuen inork ulertzen, eta orduan, ulertu behar dugu, ez garela bakarrik ez urreta eragi, ez? Komplikatu xiagoa garela. 20 urte pasa dira zuaitz, Anoetako estadio honetan jokatzen zenuenetik, gaur egun Realearena den honetan jokatzen zenuenetik. Azken 20 urte hauetan argi dago, futbolarien gaineko presioa ez da gutxitu, baina horri aurre egiteko baldintzak aldatu dira. Iruditzen zaizu bat ere lan egin dela horrelakorik beste inork pasa ez dezan, edo era leunago batean igaro dezan? Edo pasabatzen badu, erantzun bat egon da dila, ezta duela gutxi kasu bat egon da, Espainiako bigarren mailako talde batean, Oviedo taldean, Camarasa izeneko futbolari bat, baja hartu zuen, ez dakit hilabete zenbat denbora egon den jokatu gabe, eta itzuli denean, bai klubak eta bai berak prentsaurreko baten esplikatu dute, zergatik egon den jokatu gabe, eta entrenatu gabe. Eta aipatu du, osasun mentaleko arazoak zirela, ez dakit depresioa, ansietatea, eta iruditu zait pauso izugarria klubak eta berak prentsaurrean argi eta garbi izatea, ez da bihurritu bat izan txorkatian, bihurritua buruan eduki dut, ezta? Eta hori jendeak afizionatuak ulertzea, onartzea, eta babestea, ezta? Beraz uste dut, pausoak ematen ari direla. Presioarekiko galderaren arira, ustut, presio gehiago dutela orain, guk baino garai hartan. Hor badaude sare sozialak, lehen etzeudenak, eta irutzen zait, askoz ere lehen feedbacka txikia zen, 30.000 pertsonak txistu joko zizuten, eta ez da gutxi, eta hurrengo egunean egunkarian edo irratian bi kritika. Gaur egun feedback hori egunero jasotzen dute, eta gainera gorrotu askorekin gehienetan edo askotan. Ustut, orain lehen baino laguntza gehiago ere behar dutela futbolariek. Liburu honek daukana asko da umorea. Aldi hartan ere zuretzako izan zen umorea iesbide, izan zen tresna? Bai, ustut, bi gauzatarako tresna izan zela. Bat, egiten dituen gauzak, hau da, trastorno obsesibo hau duzunean, egiten dituzun obsesio konpultsioak oso irrazionalak dira eta oso absurduak. Badakizu ala direla, baina etzera gai horiek eusteko. Eta umorea edo txiste bat egitea horri buruz, neronek horre laguntzen zidan ze absurdua zen ikustera, ezta? Edo pixka distantzia pixka hartzera, umoreak hortan laguntzen du. Eta batez ere laguntzen zidan izkutatzeko egiten dituen gauza bitxi guzti horiek. Eskuako gehialdiz garbitzen manituen, nola izkutatu behar nuen hori, ezta jendearen aurrean, beraz txiste bat egiten nuen horri buruz, erakutsiz bezala ez brometan ari naiz eskua garbitzen, naiz eta serio ari nintzen. Umorea tresna izan da garai hartan, eta gaur egun ere hau kontatzeko baliogarri izan da. Eta umore hori txertatzea, liburua nola lortu duzu, nola lan egin duzu umore horrekin? Zuaitzek bandejan jarri dizkit historiak ton horretan kontatutakoak, ez? Da nik umorea, niretzat
tresna garrantzitsua da idazten dudanean. Eta kasu honetan niri gehien erakarri ninduena, Zuhaitz hasi zitzaidanean bere historia kontatzen, kombinazio hori izan zen. Halako historia gogorrak eta tragikoak nola tartekatzen zituen, ez humoreakin bakarrik, algarak ere bai egin izan ditut bere testuak irakurtzen. Hori oso zaila da. Testu bat irakurrita irriparre bat ateratzea ez da zaila, baina nahi gabe algara espontaneo bat ateratzea, Zuhaitzeko oso landuta zeuzkan monologotan, eta bere txisteak eta historiari azkeneko bihurritu bat emateko gaitasun hori. Orduan, erresa izan da, nik ere oso ondo pasa dut, nik ere, Zuhaitzek ere askatasuna eman zian, zuk ere, haizu, ukritzen bazaizu, remate hau beste modu batean egin daitekela, edo txistea hola, edo ala, nik oso ondo pasat, nik ere sortuz, ez? Horre ondira, interpretazioak, eszenak nola ulertu, humorez nola kontatu, nik oso ondo pasa dut, egia esan, divertitu egiten nintzen askotan. Aspaldi ezait pasa, halako gogoa izatea, nire liburu batekin, lehenbailen etxera bueltatu eta berriz hartu eta segi lanean, ze oso ondo pasatut liburu hau idazten. Badauzka, atal batzuk badaukate, bakarrizketetatik oso gertu egon daitekeen egitura eta amaierako kolpea eta dena, ez da? Bai, hainbat historio gainera nire bakarrizketa ikusi duen jendeak ikusiko du. Historioak antzerakoak izan daitezkela zenbait eszena, historio. Baina nik Andri proposatuan nion liburu elkarrekin idaztea, arrazoietako bat zen, idazle oso ona izateaz aparte, umorea nola lantzen duen bere liburutan irakurri dezakezu, eta Andrek daukan finezia umorea iteko, niretzat bikaina da, eta nire txiste asko pentsa nik 10 urte daramatzat komedia egiten edo eskenatokitan txisteak egiten, Andrek hobetu egiten zituen txiste hauek, findu egiten zituen. Egongo da Euskal Herrian beste idazlerik umorea hola lantzen duenik agian, baina asko ez dira izango. Uste dute Andrek bezala umorea lantzen duen jende gutxi dagoela Euskal Herrian. Liburuan zerbait agerian geratzen bada Zuhaitz da, ze puntutarainoko zutabea den ama. Bai. Atzo beste elkarrezketa baten galdetzen zian, kasetaria galdetzen zian, ea nire ama izan den, tokatu zitzaion generazioorako bitxia edo berezia edo arraroa, ez? Hau irakurrita gero. Ama arraroa, otezen bere generazioan barruan. Ez da hola, nire ama bere generazioari lotuta egon da, raro eukiduena semea izan da. Eta semea kontatzen zizkion gauzak, eta entzun behar izan dituen gauza gaixoak, ez da? Berak gaixoak. Eta beti horregon da, zutabe garrantzitsua izan da, oraindik ere bada. Eta, arro nago, ama hainbeste aldiz aipatzea, eta amaren pertsonaia den bezalakoa erakustea, ez da? Handia. Eta aitak isilean zenbat sufritzen duen? Bai, aitak, aita ere generazio batekoa da, eta da generazio batekoa, baserri mundukoa gainera, eta hori, osasun mentala eta historia hauek ziren existitzen, ez da? Edo, en fin, nolabait ere, denbora libre asko duen norbaiti gertatzen zitzaizkion gauzak edo balira bezala. Nire aita ere ona da, aita ona dut eta beti gertu egon da, baina gauza hauetara ez da asko gerturatu, segurazki bere belaunaldiko jendeak ez duelako jakin nola gerturatu arazo hauetara. Realaren inguruko liburu bat, realarekin lotura duen nolabait, zeharka badere lotura duen liburu bat idazten duzun lehenaldia ez da, Ander, Amona Pepiren historiak ere kontatu zenituen garai batean, orain gerturatze hori pentsatzen dut desberdina izan dela. Bai, oso liburu desberdina dira, ez? Amon eta beste 10 liburura izan zen alako memoria personal bat, realarekin lotura, reala eta familia eta urtzaroa lotzen zituena. Ikusle bezala, baina bai badaude lotura batzu, nik Amon eta beste 10 adibidez kontatzen dut nola etorri nintzen, edo nola ikusi nuen realak Bigon jokatu zuen partida ura, liga irabazteko aukera izan zuen ura, nik txikitan gogoan neukan Realaren biligak eta pentsatzen nuen ez nuela sekula ikusiko Reala liga bat irabazten, talako batean aukera sortu zen, nik 27 urte nituen, eta ikusle bezala ilusioak eta hola, eta nola hori kontatzen dut, eta orain Zuhaitzi esker, Zuhaitzek zabaldu dit ate bat ikusteko hor barruan gertatzen ziren beste gauza batzuk, ez? Eta nik liburu honek hori egiten du, osea, guretzat jokalariak ikusle bezala, jokalariak dira oso planoak, dira, ez dakit, hankak, giharreak eta baloi baten atzetik, habilidade gehiagorekin, gutxiagorekin jokatzen dutenak. Baina hori da ikusten duguna, baina Zuhaitzek atea irekitzen du eta hor barruan ze gauza egosten diren buru horietan liburu honek kontatzen du. Berdegune hau aurrean duzula, Zuhaitz, 5 zenbakiak, orain, zuretzat, esan nahi bereziri badu? Berdegune hau parean daukadala eta ja 52 urte dauzkat, eta oraindik ere pentsatzen dut enukela nahi horra ateratzea. Azken lekua egon nahi nukena, futbol partida baten hau beteta, estadio hau beteta, hortxe izango litzakela azken lekua egon nahi nukena.
benetan meritu handia ikusten dut, eta gero esaten da, futbolariak badugu fama hori, ez gerala oso argiak, ez direla, inosoak gehienak. 20 urterekin horra atera eta baloi bat eskatu eta baloi hori jokatzeko, ez dakit, igual Schopenhauer errezitatzen ez dute jaingo, baina badituzte beste habilidade intelektual batzuk, ez dakit zeintzu diren, baina honek ez nuke nahi bintzat horra atera 30.000 pertsonakin, ez da orain ere. Nori oparituko zenioke gustura liburua? Espositori, Clementeri edo Tosaki? Hiruei, Esposito ikusten dut arteka auzoan Antiguon eta komentatu nion, aipatu, liburu batera nuela, eta eman nahi diot, Tosak ez dakin nunden, urrun biziko da, eta Clemente zarautzen da, eta Clementeri eskuan eman nahi nioke, eta seguru noa gustatuko zaiola. Eta elkarrizketa amaitzeko ze jarriko dugu? Getitap, Sidonei edo Sotagar? Jo, Getitap. Ba, egizu zekantu den hori, ezta? Bai. Belaunaldi beretsukoa gara, eta nik uste dut bioke dantza ingo benuela. Ni zoriontxuen izan nintzen garaia, musika hori entzuten nuen garaia zen, eta beraz, hoxe. Edo Van Poppel bestela, ez? Van Poppel jendeak esan zer da hori. Bai, ez bakalaua, Getitap. Ba, Euskadi Irratiko entzuleak saltokako izango izutik jarriko dituzu. Ander Izagirre eta Zuaitz Gurtxaga. Eskerrik asko biei. Zuei. Eskerrik asko. Bai, agur.